Alberdania argitaletxeak aurkezten du Josu Penadesen Egarria. Esataria Jose Felipe Auzmendi. Egarria. Kepari, Garoari, Leireri, Txomini. Egarria. Bat. Nire izena Galo da. Galo Elorriaga Armendariz. Esan didate berorrek lagunduko didala eta dakidan guztia esateko. Jakin gura dut haitxe zorretan zegoen ala mendekua hartu behar dudan. Gizona denari berdindu egiten zaizkio aginak. Zorrak baina norberak berdindu behar ditu. Horrela esaten zuen haitxek. Zoratu egin behar nau sargori honek. 10 eguneko hego-haizearekin ia urte osorako belar sikuak egin ditugu. Iako 8 egunean egin izan dudana da lorik hartu. Bart gauean ere izerditan blai oea ondatuta ez du deskantxatzerik lortu. Herriko haizeak txistua ateratzen dio gure etxeari. Egunez apenas nabarmentzen den, gauez ostera ez duzu besterik entzuten oean. Horrela gertatu zait Bart ere, gorri zekorraren marrua entzundudan arte. Eta gorrirenaren ostean, behienak eta idienak eta txalenak eta astoen arrantzak eta txakurraren zaunkak guztiak batera. Piztiaren bat sartuko zela kortan pentsatu dut, bero honekin sugeren bat edo seguruenik. Jaiki, kriselua piztu, akulua hartu eta kortan sartu naiz. Itxutu egin hau hango argitasunak. Leihora joan zaizkit begiak. Handiak izan dira kanpoko aldean ikusten nituen sugarrak. Ezin nezakeen asma zertzegoen sutan. Kanpora atera naiz albatetik. Saspiloa izan da sutan zegoena. Enekien satxa hain sugarri ona denik. Sats zaharra erreala apaldu egin dira sugarrak. Oinak lurrari josita egon naiz, begirada sutetik aldendu ezinik. Bapatean, duda egin dut balde bat hartu eta saspilora ura botatzen hasi behar nuen ala ez. Duda egin dut sua apaltzen joan delako azkarrantzean. Bueno, duda egin dut baita ere inguruko Sample complete. Ready to continue?